Esaten nuen bezala, datorren ostiralean eta familiaren eskari Sarabiar Aretoan Iñigo Cabacasen figura oroitzeko eta omentzeko ekitaldia egongo da Sarabiar Aretoan. Cabacasen heriotza Euskal Herria Bilduko kideok uste dugu izan dela legegintzaldi honetakoa momenturik gogorrenetakoa eta ekitaldiari buruz esan beharreko lehenengo gauza da hiru urte berandu heltzen dela pentsatzen dugula. Hau aurretik egin behar zela, hiru urteko atzerapenarekin heltzen dela ekitaldi hau. Baina espero dugu edozein kasutan baliagarria izango dela gertatutakoa argitzeko, arduradun bai penalak eta baita politikoak identifikatzeko eta ardura guztiak xahutzeko. Gaur egun uste dugu inork ez duela zalantzan jartzen nork eta zein kontestutan hil zuten Iñigo Cabacas, baina gogoratu behar dugu hori ezela horrela izan duela hiru urte. Iñigo Cabacasen familia eta lagunek tratu onartezina jasan zutela hainbat instituzioen partetik, tartean Bilboko udaletzea baita ere. Eta gogoratzea besterik ez dago, 2012ko apirila horretan EAJak, Alderdi Sozialistak eta Alderdi Popularrak onartu zuten adierazpen instituzionala. Non modu interesatu batean, Iñigo Cabacasen heriotza kirolaren inguruko indarkeriaren kontestuan kokatzen zuten modu interesatu batean. Egia da, orain egun, inork ez duela hori zalantzan jartzen, baina espero duguna da ekitaldi hau ez duela baliagarria izango dela aurretik aipatutako helburuetarako, baina batez ere espero duguna da, bertan bera geratzea bere momentuan onartutako adierazpen instituzionala, bestela pentsatuko duguna da ostiraleko ekitaldia beraien aurpegia zuritzeko izango dela hain zuzen ere udal hauteskunde hauen kontestuan. La iniciativa no ha salido del ayuntamiento, desde luego. Lo que pasa es que luego, evidentemente, lo que convoca es el ayuntamiento y luego la familia también participará del acto, pero...